Cybersargieri duela 6 urte sortu zen, 2017 urtean, eta bere helburua zirurgia kirurgikoetarako erantzun robotiko eta zehatzak garatzea da. Miramoneko parkean gaude Donostin, eta gaur egun 28 lagun gaude lanean, perfil tekniko ezberdinetakoak. Eta, bueno, ba, egin duguna da robot kirurgiko bat, zirurgia bertebraletan, fusio bertebraletan konkretuki, zirujanoari laguntzeko. Merkatuan dauden robotekin alderatuta, gure robotak teknologia propioa eta patentatuta dauka pazientearen segimendua egiteko. Gure robotak medikuari laguntzen dio fusio bertebraleko zirujietan. Orain arte, zirujia tipo hauek zirujia ireki baten bidez egiten dira. Hau da, medikuaren bistan eta esperientzian oinarrituta besterik ez. Eta gure robotakin, ba, zirujia hauek inbasio txikiko zirujia bezala garatu daitezke. Alde batetik, medikuak robotari esker zirujia modu seguro eta zehatzago batean garatu dezake. Eta bestetik, pazientearentzako ere abantaila ugari dira. Inbasio gutxieneko zirujiari esker, pazienteak ba, zirujia seguru batean dago. Gertatu daitezkeen komplikazioa gutxitu egiten dira, eta gero pazienteak ospitalean egon beharreko denbora hori, postoperatori hori ere askoz ere azkarragoa da. Eta azkenik, ospitaleentzako ere ba, abantaila daude, ze nola zirujia prozesua azkarragoa den, bai kirofanoan eta bai kirofanoa eta gero errekuperazio prozesu hori nola laburragoa den, ba honek gastuen aurrezte bat suposatzen dio ospitalari. Nere ustez oso momentu aproposa da fabrikazio aurreratuarentzat eta sortzen ari diren teknologia berrientzat. Gu asko oinarritzen gera Euskadiko zentru teknologikoetan, beraiek garatzen dituzten teknologia berri hauetan, eta guretzako ezinbestekoa da ba, aurrerapenak egiteko bai enpresa bezala eta bai produktu mailan ere. Egia da, gure produktua osasun arlora bideratuta dagola, eta zentzu hortan zailtasun txiki batzuk eduki ditugu. Baina, bueno, azken urteetan, nire ustez Euskadik apostu handia egin du, bai zentru teknologikoen bidez eta bai enpresen bidez ere osasun arloan. Eta ba, nire ustez oso momentu aproposa da teknologia berri guzti hauentzat.